Bueno, a ver, leheniko bat bakat. Bai? Hemen, atalbietan, berbi egin. Eta gogoratu beti, kenketa bat edo bateuketa bat berbi egin berdanean, hemen bideo nabarren egin behar da. Hemen desagertzen da. Eta hemen, berbi egiterakoan izango da, lehenengo berbi, gehi bigarrena berbi, ken bi aldiz lehenengo bigarrena. Beraz, hiru berbi, gehi erroa berbi, ken bi aldiz hiru bide erroa. Erroa hemen bat agertuko da. Hemengoa desagertzen da, eta zen behar gorain, geratu den erro hori bakantu berriro. Beste hau, beste aldera. Bale? Urrun geratzen da. X gehi lau, ken bederatzi, ken X, ken bat, bai, ze hau zadan X gehi bat. Berdin, minusei erro. Hemengokoa elkartu, izango da X fuera, eta da minusei. Hau, normalen ez da geratzen, minusei eta minusei simplifikatu alizatia tolakoak ez dira kartatzen normalen. Hemen, eta horretan normalean geratzen dira X-ak bai, eta egin behar dugu berbi, erro hau desagertarazteko. Vale? Minusa berbi, plus. Eta hemen bakandu ikizan. Vale? Bakantzen duzu ikizan, eta moten dau 0. Hemen eitzen duzu ezegoen, Vale? Eta orain zen behar dugu, egiaztatu. Nun? Hasierako ekuazioa. Horrezen duzue. 0 gehi bat, 0 gehi lau, berdin hiru. Baliogarria da, bale? Eta listo.